Beraz, Gabilondo, zorionak Euskaldun txapelketa irabazi duzu aurten laburra, bi lasterketa bakarrarekin, baina gutxienez bi lasterketa hauetan oso ezberdinak direla, errepidekoa eta krono igoera, maila ona erakutsi du Zatika taldeak. Kontent? Bai, oso posik, gustauko jaun luzio izatea eta karrera gehiago demostra bali izatea, baina posik indako lanakin, bai taldeka, bai individualki. Uzi gabe, aurten txapelketa ezberdina izan da, esan dugun bezala, baina horrek eman dizue aukera, zuen bezalako talde bati burua erakusteko errazago. Bai, azkenean izan da gertuko hau gure nivela, eta horre lagundu da gube ikusi alizatia, ez? Nola baloratzen duzu doan denboraldia? Oso ondo, espero negan baino beto, zirkunstantzia kontuan hartuta, eta posik. Oraindik ere denboraldi pixka gelditzen da, nola planteatzen duzu? Gutxi geratzen da, baina azken satia gogoakin, entrenatzen jarraitzia eta abersela bukatzen den. Zorionak. Eskerrik asko.